Goratzen baduzue, sistema gas idealen kasurako, ikusi genuen, partikulak bereizgarriak zirela kontutan hartuta, ikusi genuen Gibbsen paradoxa gertatzen zela. Goratzen badugu, Gibbsen paradoxa lotuta zegoen lortu genuen entropiarako, lortu genuen adierazpena, ekstensiboa ez zelako gertatzen zen. Horretarako egiten genuena zen ondorengoa, gure sistema osoa bi azpisisteman banatzen genuen, bi azpisistema horiek berdinak ziren, N genuen azpisistema bakoitzaren partikulen kopurua, V bakoitzaren volumena, T temperatura. Orduan kalkulatzen genuen azpisistemen bakoitzaren entropia eta sistema osoaren entropia izango da S bat gehi S bi. Baina gero bestaletik egiten genuena izan zen hormakendu eta sistema osoari dagokion entropia kalkulatzen genuen ere, non kasu honetan partikulen kopurua bi N zen, volumena bi V eta temperatura T. Eta ikusi genuen bi eratan kalkulatutako entropia berdina ez zela. Eta horregatik gertatzen zen paradoxa. Eta paradoxa hori gertatzen zen batez ere, eta hori zen gure zireko hipotezia partikulak bereizgarriak bezala kontxiatzen ari ginelako. Eta hori ez zenbat eragarria mekanika kuantikoarekin. Eta orain ikusiko dugea zer gertatzen den partikula bereiztezinak bezala kontxiatzen badugu. Ikusi nahi dugu ea benetan oraintxe bai konpontzen zaigun Gibbsen paradoxa edo ez. Ze kasu honetan, partikula bereiztezinetarako daukagun entropiaren adierazpena diferentea talako. Eta horretarako erabiliko dugun estrategia berdina izango da. Lehenengo, kalkulatuko dugu S bat eta S bi, eta gero sistema osoaren entropia. Horretarako erabiliko dugun entropiarako erabiliko dugun adierazpena hauxe dugu. Izatez hau da sistema orokorri entropiaren adierazpen orokorra, non hementxe agertzen den zeta azpien hori den sistema osoari dagokion entropia. Eta sistema osoari dagokion entropia partikula bereiztezinak izan da, badakigu hauxe da. Zeta ber n zati n faktoriala. Faktore hauxe gertatzen da, ateratzen da partikula bereiztezinak izateagatik. Non zeta hori da partikula bakoitzari dagokionen partizio funtzioa, eta horretarako berdin zaigu partikula bereiztezinak edo bereizgarriak izatea. Horretarako bai, adierazpen berdina dugula, eta hori bai garatu genuen, gas idealen kasurako, gas monoatomikoren kasurako, daukagun partikula bakoitzaren partizio funtzioa hause lortu genuen. Eta adierazpen hause berdina erabil dezakegu partikula bereizgarriak, bereiztezinak izan da. Ze, diferentzia bakarra daukagu sistema osoari dagokion partizio funtzioan daukagu. Orduan, hau izan da, eta zetaren adierazpena hementxe daukagun honetan sartuta, dan adieraz dezakegu sistema partikula bakoitzari dagokion zetaren funtzioan. Eta ikusten duzuenez, aldaketa bakarra da termina hausa. Termina hausa agertzen da partikula bereiztezinak izateagatik. Orduan, egingo duguna izango da ondorengoa, egingo duguna izango da hementxe daukagun zetaren adierazpen hause, sartuko dugu hemen, eta hemen kalkulatzeko S bat eta S bi. Hori egiten badugu, partikula bereizgarriak ziren bezala egiten badugu, orduan lortzen dugu S baterako, lortzen dugun adierazpena hause dugu. Non hau, daukagu partikula bereizgarrien kasurako lortzen dugun adierazpen berdina daukagu, eta termino diferentea hause dugu. Hori dugu S bat, eta zer esanik ez, S bi ere, S bi azpisistema berdina dugulako. Orain egingo duguna izango da kausa bera, baina gure sistema osorako, hau da, horma hause kenduko dugu, eta kentzen badugu, geratzen zaigun gure sistema bi N partikula dugu, bi V volumena eta temperatura T. S-en adierazpen berdinarako erabiltzen badugu daukagun adierazpena, hau da lortzen duguna, gehi partikula bereiztezinak izategatik daukagun termino extra hau. Eta orain bai, konparatu dezakegu lehen lortutakoarekin. Egiten badu hause konparatzen badugu S bat gehi S birekin, oso erraz zuzenean ikus dezakegu hau
eta berdinak direla, batez ere termino extra honengatik. Konparaketa hori egiteko interesantea da emitxeako adierazpena logaritmo hipertar biene faktorial honetan, eta hementxe gertzen den honetan ere, erabiltzea Stirleren adierazpena, konparaketa hori egiteko. Besterik gabe, konparaketa oso erraza dugu. Orduan, kasu honetan, bai konpondu egiten dela, Gibson paradoxa hori, partikula bereiztezina bezala kontxiatzerako orduan, eta ateratzen zaigun, entropierako ateratzen zaigun adierazpena bai ekstensiboa dugulako. Orduan, bai interesante izan dugula, partikula bereiztezinek bezala kontxiatzea, nahiz eta gure ergaza bera, ideala izan. Eta horrela kontutan hartu behar dugu beraz, partikulak bereiztezinak bezala daukagun multzoa itzela dugunean. Ze bestela kuantikoki ezinezkoa da partikula bakoitzak egingo duen ibilbidea bereiztea.